Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurko platera, ogi eta gasna bolak prestatuko dugu tomateakin. Beti sobratzen zaigu etxean ogia eta modu bat aprobetxatzeko asmatu dugu. Ikusiko duzue ze plater itxur osoa eta goxoa. Ogia, lehenago famili bakoitzak etxean berean prestatzen zuen ogia, bai ogiaren orea, bai ogia erre ere. Untekoan egin behar dugu ogi eta gasna bola batzuk, hortarako beharko dugu ogia, esnea, espikin bat, biarroltze, gasna, paratxuriak eta perrexila. Orduen, hasiko gara, gehituz gure ogiari arrautzak. Esnea. Baratxuri prensatuak. Perrexila txikituko dugu. Nahaziko dugu dena, pixka bat. Eta gasna ere motako dugu. Goi duzue eskuekin pixka bat nahaztea. Hementxe dugu prest, gure bolak egiteko, eta orain, albondiga gisara frigituko dugunak. Batzen dugu olioa berotzen, nahiko poliki egiteko gure frigitu gure albondigak, ogita gasna albondiga dobola, bai? Eta esperatuko dugu pixka bat
berotzea, olioa. Hasten gara egiten bolak. Eta frijitzen. Garia, elikadura osasungarria izateko frutak, barazkiak, frutu lehorrak eta pikor osoko zerealak adibidez, arto, artatxiki, olo, gari edo arroz integralak prozesatu gabe jan behar dira. Baltzenekien, Beherdiaroan, Euskal Herrian, gari gutxi baitzen jaten ziren ogiek, artatxiki irin eta garagarri irin portzentaje handia izaten zutela, Bueno. Hau ja prest ditugu ateratzeko. Txura ederratu dute gure bolak. Eta orain, tomate salsa bat prestatu dugu. Eta hementxe jarriko dugu gure bolak. Eta utziko dugu egosten pixka bat, 5 minuto. Gustu hartzeko. Hemen dugu ogi eta gasna bolak.
sobratu zitzaigun ogiarekin prestatutako janari bat da, plater bat da, goxoa, eta gainera batre haragiri gabe. Beraz, bertze aukera bat, gure ogi zarra baiateko. Ogi eta gazna bolak tomate salsan osagaiak, 200 gramo ogi zahar, 250 mililitro esne, 160 gramo ardi gazna birrindu, 3 arrautza, 3 kollarakada perrexil xeatu, 2 baratxuri zizter, gatza, tomate salsa,